Pandemiaz geroztik, gure herrietako merkataritzak ez du burua altxatu. 2022an, salmenten datuak hobetzeko asmoz, beherapenak lehenago hasi dituzte denda batzuk, bai udalerritan zein enpresa handiek. Hala ere, Ineren esanetan, badirudi ez duela erantzun honik izan. Orduan ninez joan ito, eta dauzkat 88 urte. Betiak bizitunez altzuetan. Nire izena Andrea da, Andoaingoa naiz, eta Labore Sarantza dendaren arduraduna naiz. Nire dendan denetarik egiten dut, baina azkenean gure lana artilak eta eskulanak egiteko materiala saltzen dugu. Sardo eitxiak, zahar aldatziak, zahar biltziak, basarriko lana. Bakartxo Igueran Garmendia naiz, 55 urte dazkat, Andoaindarra naiz. Malen Alvarez naiz, 18 urte dazkat, eta Tolosan ikastet goi maila. Saiatzen naiz Andoainen erosten aldeten guztia. Eta lehenengo saiakera beti Andoainen egiten dut. Gero egia da, batzutan ideten hori aurkitzez badet edo, ateratzen naiz igual Tolosara, batez ere. Arropa balin bada, normalen online edo supermerkatutan erostet, haundia dianak, eta janaria normalen herriko denda txikitan. Eske gertatu zen pandemian tema etorri zanean, bombazoa bezala, egon batetik bestea, ez du ibiltzikan, ez du egotikan, eta danak etxien sartuta bezala, egon behar izan duen. Neurri atzuk hartu eta lasaitu zianien, orduan pixkat gauza junda mejoratzen. Oain ikusian ninkan gauza pasadala, jendien da alaitu, eta zegoen goguakin ibiltzeko, ateatzeko, jolasteko. Pandemia aurretikan ere ez nun errexe ikusten komertzio lokalaren egoera. Eta egia da pandemiak areagotu dula online erosketa horiek egiteko joera, nik uste areagotu ditula, eta orduan, hobeto ez. Agian zaildu egin zaie egoera komertzio txikiei. Azkenen horregatik, kotxea eukita eta konpra hondik egin behar balen baituzu hasten behin jutezea, eta jutezea denda hundita. Erresagoa dalako erostea eta komodoagoa. Ez dakit, nik bestien izenien erantzutea zaila egite zait. Baina nik uste ustez erresagoa dalako online erostea, edo komertzio handi batea jutea, non dena eskura daukazun, eta ustez hori erresagoa da, baina nik uste denda txikietan atentzioa askoz personalizatuagoa da, eta apostu bat egitea da baita herriaren alde, eta egia esan begiratzen badezu, agian beti ez dezu aurkituko naizuna, baina gauza aukera handia ere badaude, aukera ere badago herrian bertan. Nik uste denboakin komertziok jongo jala desagertzen, ze jendia gero eta normalagoa da eukitzea kotxia eta hola, eta azkenen komodona da denda haundita jutea eta supermerkatuta. Nola bat komeni da, disfrutatuz gastatzea. Kanpon gastatu herrien, hobena iruditzen izango da, herriko gutxinean herrien gastatzea. Komertzio txikiek ez daukate batere erresa. Ze joerak asko aldatu dira eta ez nuke nahi okerrenian jarri eta pentsatu nahi dut jarrai biziraungo dutela, baina erresa ez daukate. Horta jokatzen bitartean ondo izango gea, guain aste baldin magea. Herriko kanpoa juten, gauzak okertu ingo lehizke. Artile eta marka gehienak online erosketak egiteko aukera dute, beraz oso erresa da Googleen jartzea ari hau behar dut, eta berehala igual 24 edo 48 ordutan etxean dute. Normalen bai, gehienez arropa. Ze nik uste barietate gehiago daola, bakit igual komertzio txikita eman bat zaiela bizura gehiago, baina nik bai erostet. Online erosketak oso errez egiten dira, baina denda batera juten baldin bazara dendariak aholkuak emango dizkizu eta zurekin hitz egingo du zure produktua, eramango duzun produktua nola erabili dezakezun eta zein den egokiena. Zahardutik goten nola aspaldetik baitarroen, dauzkagu bezeru kliente asko
otxurakin, eta diruinez ondo pasatzen dut, eta denboa berian beak beste jende gehiago ekarria zeitetxu, osea, esplikatu ikan nola pasatzen, eta bueno, jendia beti nahiko txukun ibiltzea. Nik uste azkenen zailagoa dutela irabazi horiek lortzeko, ze azkenen jendeak horregatik jutea denda hundita eta txikita ez da juten, eta nik uste laguntza hori ematea garrantzitsua dela. Bizitza ematen diolako ez bakarrekan bizitza ekonomikoa, baizik eta herriari bizitza ematen diolako komertzioa, jendiak kalian gora bera, eta jendiak kalian ibiltzeak azkenian da gure arteko harremana, herritarren arteko harremana, eta horrek guztiak herria osatzen du. Orduan, hori da arrazoi importante bat, iruditzen zait.